Aspaldin kontatutan ere Atxon Amonak etortzen ziala Tolosa eta Gipuzkoa inguru hauetara, eta inauteria baino lehenago gauzak eta konpontzea eta etortzen ziren, eta hola etorri gea nire Atxonak, gero nire gurasok, eta gu guztiak, azkenen familien etortzen gea Tolosara, inauteriak adieraztea. Tolosatik normalen Frantzia aldera juten gean festan batzuk topatzen diteula guk. Festaz festa. Gora Kaldereroa! Gora Jalderi! Hemen zetorri gara beste urte betez Tolosako ume eta ezain umeekin jolasteko. Kaletatik gora eta bera, korrika ibiliko geha, pita bat. Batzutak ez nahi ondo portatzen eta gero gure gauza dauzkagu, baina orokorrean oso ondo moldatzen dira. Nik libre ibiliko nintzateke guztua, baina beha nire atzetik dator egun guztian eta holatu ditzea. Garren aurten ditut. Lehen aurtikan, jotzen atetzen nintzen, urte pila da, galduta. Juntatzen geha hemen, betiko, urte batzu damak izkiruna, eta gero musika eskolatik etortzen dira pila bat, igual irurogei lagun juntatzen geha, bai. Jotzen du, bereziki hiru kanta jale gira dana, eta gero bere jarrak lanean, eta besta da, koro kaldero duzagina, hori hiruak jotzen dira, bereziki.